Gure gaurko konbidatuak Troia kale antzerkia aurkeztera datoz. Horrekin baita biltza Euskal Herriko udako plaza guztiak betetzen eta salbatzen ere bai. Horentxe ulertuko duzue zergatik Kamikaz kolektiboko bikide gaur gurekin, biba Erika Olaizola eta biba Iraia Elias. Kaixo, bikote! Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon, zemate, bi musu eskuen, hola! Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri. Berdin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beti desberdin egiten du. Bakoitzari ateratzen zaion bezala. Horrela exe. Beno, aizue, Troia estrenatu duzue, Lekeition, irudiak ikusi ditugu, benetan plaza bete eginda, zer moduzko estrenaldia izan da zuentzat? Ez da estrenaldia izan, Ez da estrenaldia izan? Bueno, berri zertengo gehataz da. Estrenatu duzue Lekeitioko plaza, ez? Hori bai. Baina estrenatu genuen, oain dela justu urte bete. Osea, Euskaliak zazpilan. Zarautzen estrenatu genuen, Kalerki jaialdian, eta atzo izan zen urte hurrena. Hori da. Bai, ez da? Horren, bueno. Eguraldiak lagundu zuen. Bai. Hori importantea da, kaleko ikuskizun baterako, ez da? Eta Erika, zer moduzko harrera, atzo, Lekeition? Atzo, harrera handile, jende asko, eta bai, karo, hori oso positibu da, ez, punto baten, eta hori ere baloratze bola izetie, baina egile da, pixkat gehiagikeri bat ere izan zan. Zergatik? Bueno, gure proposamena ere bada hitza daka, testu edake, eta espazio ere importante da. Askotan ez da plazan jarri eta egin, ze horrek ere energia dana dispersatzeu, eske salbajia izen zan, eta horrek guri ere gero kostu bat suposatzeigu, eta energia hori manejatzi oso zaila da. Orduan atzo bat zeon, oso harrera ona eta berue, baino, guretzako etzan bolo erraiz bat izan. Zantzan, energia hor mantentzia, 50 minutuz, hasieran gaine euki genituen arazo tekniko batzu. Oiek ez dute laguntzen. Orduan etzan izan bolo erraiz bat, esango dugu. Baina, bizirik gaude, herria salbatu genuen. Lekeitio salbatu genuen, eta gure buruak ere salbatu genituen. Orduan, pospozio gaude. Bueno, oraindik Troia ikusi ez duenari inbidia pixka bat emateko edo jakinmin pixka bat sortzeko, zer da Troia? Ze kontatzen duzu, zein da zuen asmoa, zer egin nahi duzu, Esan bezala, Troia da kale antzerki bat, Kamikaz kolektiboan lehen kale antzerki bat da, eta, proposamena da, herrien kutsa bat, bitorraia ikusten, kutsa bat agertzea, arriskutsua izan daiteke herrientzat kutsa hori, eta orduan hiru superheroi deitzeituzte, Azeri Bustan, Pakiles hau eta Monika, nolabait herrie salbatzea. Eta hortik aurrea topako deuna da pixkat superheroien historio bat, ez? Hiru superheroiak banaka ezagutuko ditugu? Erika, zurekin hasiko gara. Zuzara, Monika superheroia. Nola definituko zenuke, Monika? Hor ikusten zaitu. Bai. Zugarria. Bueno, pertsona xume bat. Bai. Oso xumea. Baserritarra eta ez. Nire kasuen da hipersexualizautako superheroi bat, oso abila da teknologian, eta katu manada batekin ezi eta hazi izan da, orduan katu doai asko ere bere ganatzeitu. Eta bere kriptonita da emozioak. Orduan hori ekiditeko edo zer egiteko prest dago. Hor koraza handile dauke bakizue bihotza estaltzeko eta hori, ez? Bai, ikusi dugu, Ikusi dugu. Zuzara, Azeri Bustan. Azeri Bustan, hori da. Nola da, edo zer zara, edo... Azeri Bustan da, pixkat, teknika orientalak menperatzeitun superheroi horietako bat. Jakiturian oso, bakizue ez, jakituri asko irakurria, eta gero beak dakagaitasuna besten garunak irakurtzeko, baita ere desagertzeko almena du, eta txirulari zeltiarren olako... espezializatuta da, orduan txirula jotzen bakoitzean beste jende guztia dantzan jartzea, eta Olako gauzak, eta bere kriptonita da iluntasuna. Iluntasunak bildur handia emateio. Ados. Orientala, txirulari zeltiarrak, hor, nasketa oso ohikoa.
Oso ohikoa. Hori da, hori da. Hirugarrena Amankei Gaztañaga, aipatuko dugu. Eta bera da Pakiles. Hori da. Eta nolakoa da Pakiles? Ba, Pakiles da erdi jainko, erdi gizaki. Eta beak du, bueno, da arkaiku, zerbait aintzinaku, aintzinako jakituri hori du, eta noski indarra da bere superboteri, beak indarrakin, eta bere guapo edo guapa izatetik, bizi da. Eta bere kriptonita izango litzake, jende zatarra eta zaharra ez zaio gustatzen ezin du jasan. Ezin du jasan. Zuen sormen prozesua hiruron artean egindakoa izan da, kolektiboa izan da, kasu honetan ere. Nola erabaki, historiak nondik nora joan, hiru superheroi sortuko ditugu, horrelakoak izango dira, nola sortu zen hau dena? Ba, hasiera, pixkat planteatu genuen bakoitzak bere superheroia sortzia, ez? Eta hortikan guk beti improvisaketetatik abiatze geha lana egiteko orduan, eta hortik abiatu ginean, eta bidetsuak ikusten hasi ginean, non elkartopatzezian, non ontziteken bide bat, non histori bat, ze, bagenekan garbi baitaren egin nula zerbait kontatu. Orduan... Bai, eta ero, kalean zerki bada, orduan horre ez da aretoko baten berdinez, eta bai da, nola oso bisuala izan, adibidez, bagenitun pauta batzuk, ez? Edo helburu batzuk, nola historiare zain komplikaue izen, eta hoie jarraituz. Bai, eta atzenien... Hemen egon beharko duzue beti ez da, hemen goian, ez? Eutxi, horrez? Energiari horrez? Bai, kalin bai. Kalia, eremu berezia da, faktore asko dago despistatu dezakena publikoa, dana ikustezu, dana ikustezu, une oro zaude informazio hori dana jasotzen eta bizitzen eta kudeatzen instantien, ez? Eta orduan, abile izen bertzea edo reakzio azkarreku eta ez nahi on bertzea piztuta. Eta zuek bakoitzak pentsatu zenuten zuen edo irudikatu zenuten zuen superheroia, gero hori nolazbait ere irudimenetik eta paperetik kalera oholtzara edo kalera atera behar da. Eta hor pentsatzen dugu laguntza izan duzuela, Xante Agirrezabalak lagundu dizue beste beste karakterizazioan eta bar, ezta? Bai. Zer moduz laguntza horrekin? Ondo, bai, a ber... Adios, irudiek. A ber, zuzendaritzan eukidegu laguntza handia izan da Espe Lopezena. Eta beak lagundigu pixkat historia aurre eramaten. Hori izan da laguntza klabe bat. Eta gero egia da, bai ikuste genula komiki eta marrazki bizidunen mundu bat nahi genula sortu oso bisuala. Eta hor bai lagundu digu Xanti Agirrezabalak izan da azierto bat, ze azkenian, mozorrotzegea benetan... Amak ez ezautzeko moguen. Bai, Bai, argazki erakutsi hasiratan daula da... A ber, non da onere alaba? Bai. Horrekin gustora geratu zarete zuen karakterizazio horrekin, azkenean bakoitzak zuena sortu balin baduzue, gero ikusten duzuenean, hori da nik nahi dudana, hori zen nik nahi nuena. Bai, asko laguntzeu, azkenean jolasteko marrazki bizidunen kodigo horrek badaka, koloria badaka, ez? Oso markatuak dira eta nik uste horra asmatu deula, bai. Eta oso arro gaudekuta ze gu makilatzea, ja makilatzez gan pertsonak izen eta ja maestria lotzen, Xantire oso arro dago gutaz. Erika, Kamikaz kolektiboren lehen da biziko kale antzerkia da, iruditzen zaigu, orain arte oholtzetan ikusi zaituztegu. Saltoa esanten duzue, ez dela erraza, kalea exigentea dela. Hemendik aurrera kalean jarraitzeko asmoarekin jarraituko zenukete, ala atzera buelta oholtzara? Bai, oholtzara bueltako gea, hori seguru. Eta kale antzerkiekin momentuz Troia dakeu eskuartien eta nahi deuna da Troiakin herriek salbatzen ibiltzie. Iaz estrena genuen, iazko temporada genuen, gero negualdien pertsiana itxi genuen, oain udaberrien berriz jarri geha martxan, bastakit urria azaro arte, eta gero datorren urtien ere honekin jarraituko dauz, herri asko dago, eta leku asko dago ondik konkistatzeko, eta jakin kontratazioek irikita daudela, zeri buztan, Pakiles eta Monika herriek salbatzeko prest daudela. Así que Troia nahi deu goxau eta zukutu, da gero Egia da, kalia delikatua dela, oso exigentia dela, baina kaliak badaka zerbait oso ederra baita ere, edo zein urbiltzea, derrepente. Antzoki batea junin berdezu, baina kalian
Errepente antzerkiekin topo itezunean gauza beharra da, eta edozeinek ikusi dezake, eta gure kasuan adin guztitarako pentsatutako lan bada, orduan, bueno, ikustia danak, bai umiak, bai helduak goxatzeuela gure lanakin, eta kaliak badaka momentuko zerbait baitare, bai, nik uste ederra dela, osake, gu jarraituko du Troiakin, eta bestela sortze badeu, saiatuko gea testu gutxio izaten. Bai. Uste nuen esan bertzela itzigabe, baina, bueno. Itzigabe igual zaila da, baino... Bai, segure kasun egile da, bueno, normalen kale antzerkiek danetik dago, baino asko izeteia arte disiplina ezberdinek uztartze dituzte, ez? Bakalie, bueno. Eta gure kasun da, ez dakit, osea... Gidoia, taka. Hasieran esan genuen, igual hitz gutxiko proposamen bat, baino ez. Eta hitz asko du, eta euskaraz da, eta referentziak ere baditu, bertakuek, eta... Baino, hori da. Atzo ondo lekeition adibidez, baino guretzako egokio da igual, eta ikasten nahi gea ere, ze espazio, kalia izen arren ere aldezula espazio batzuk hautau, ze bestela... Antzerkia da. Orduan antzerkia testua du, eta... Baina, bueno, oso guztua.